Hitz polit eta interesgarri horiekin ekingo jo gaurko egunai, eta ziur gaude gaurko eguna handi bat izango dela, zerbaiten hasiera ere izango dela, eta urrats bizi bat gehiago izango dela euskararen bide hontan. Ongi etorri eta egun hon danoi, enpresarean, negozioak euskaratik eta euskaraz egiteko antolatu ditugun jardunaldi hauetara, gaurkoan fast datingak egitea da gure helburua, zita azkarrak, eta zitak ere azkarrak izango diranez, zitak tita egitea nahi dugunez, hasiera ere alaxe emango jo, azkar. Mailan, ekimen honen sustatzailea den bai euskarari ziurtagiri elkarteko Robert Gutierrez, han ertzean, Gipuzkoako Foru Aldundiko euskara zuzendaria, Zigor Etxeburua, Laboral Kutxako Debagoienako burua Marije Etxaniz, eta Arrasateko alkatea Inazio Azkarragauriza. Ongi etorri eta eskerrik asko da noi, hemen izateatik. Eta, alkate jauna, askotan, pentsatzen eta azken hitzazuk eman berri izango zule eguneroko zure zereginetan, baina gaur lehenbiziko hitza zuri emango izugu, beraz, nahi ezunen, hitza zuria da. Bale, egun hon guztioi. Dakizuenez, notizia kezkagarria dauzkagu eskualdean, baina saiatuko naz mezu positibo bat ematen. Ezer baino lehen, esan gura dut oso pozik eta esker honez gaudela bai euskarari ziurtegiaren elkartekoek gaurko ekitaldia egiteko Arrasate aukeratu duzuelako. Izan ere guk herri euskaldunagoa izateko konpromiso hartu dugu. Argi dugu euskara bizitzako alor guztietan erabili behar dugula, gure hizkuntzak ganorazko etorkizuna izan dezan. Horretxegatik enpresen eta industriaren alorrean ez ezik, Arrasate hizkuntzaren alorrean ere punta-puntan jartzeko apustua egin dugu. Bide luzea egin du Euskal Herriak, euskararen erabilean, lan munduan normalizatzen. Eta jadanik, jasotzen hasia gara urteotan ereindeko lanaren usta. Geroz eta gehiago dira bere jardueran euskara erabiltzen duten enpresak eta erakundeak. Mota guztietakoak, gainera. Horietako gehienek bere kaxa, bere borondatez, erabaki dute euskararen erabilera sustatu eta hainbat arlotan normaltasunez erabiltzea. Orain arte, normalizazio bide horretan enpresei laguntzea izan da, gehien bat, erakunde publikoon eginkizuna. Kasu batzuetan, sustatze programak burutuz eta beste batzuetan diruz lagunduz. Aurrerantzean berriz, erakunde publikook beste paper bat jokatuko dugu, legeak hala aginduta, kontratatzen ditugun lanetan eta zerbitzuetan herritarren hizkuntza eskubideak bermatuko ditugu. Herritar elebakarrenak eta herritar elebidunak guztienak. Egia esan, erakunde publikook herritar elebakarren hizkuntza eskubideak behar bezala bete eta errespetatu ditugu orain arte, baina herritar elebidunekin utz egin dugu hainbatetan. Dagoeneko asko dira hutsune horrekin jabetu eta egoera aldatzea erabaki duten erakundeak. Eginkizun horretan zuen lankidetza ezinbestekoa dugu, gure premiak euskaraz haseko dituzten enpresen beharra daukagu eta. Bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkizuet ekimen honen antolatzaileei, baita parte hartzaile guztiei. Mila esker guztiei. Eskerrik asko, Arrasateko alkate jauna. Marijo Etxaniz, Euskadiko Kutxako Debagoioneko zona burua da. Aurrera, Marije. Eskerrik asko. Maikide jaunak, ona bertaratu zareten guztioi ere, egun hon. Lehenik eta ben, Laboral Kutxaren izenean, nire eskerrona erakutsi nahi diot, ekimen honen elkarte antolatzaileari, bai euskarari ziurtagiriaren elkartariain zuzen ere. Euskaraz, lan egin nahi dugun enpresen arteko harremanak bideratzeagatik, gure produktu edo zerbitzuak euskaraz eskainiz eta partekatuz. Joan den urtean, elkarteak Donostian elkartu gintuen enpresarian izeneko aitzakiapean. Aurtengo edizioa, beste formatu batean eginean, Arrasaten egitea erabaki zuten, Arrasaten gaude gure etxean bertan. Gustu askoz hartu dugu ekitaldi honen gonbitea ere.
Agian, inoiz baino okerrago gaude, inoiz baino beharrezkoagoa da egoera ekonomikoak eraginda eskua elkarri eman, sinergiak bateratu, esperientziak trukatu, azken finean negozio berriei bide eman eta eraiki ahal izateko. Horren aritik, gaurko programaren mamia den hitzordu azkarrean, saioaren baitan, Gaztenpresa fundazioa izango dugu mintzagai. Enpresak garatzeko eta lanpostu kooperatiboak sortzeko badagoelako beste eredu bat, beste modu bat. Eta aurrera egin nahi horretan, bidelagun hauei deitu nahi diegu batik bat. Pertsona ekintzaileei. Lan arloan eta gizartean zailtasunak dituzten pertsona eta taldeei. Garapen proiektuak lantzen dituzten mikroenpresa gazteei. Eta ikasleen artean ekintzailetza sustatu nahi duten formazio erakundei. Eta hori guzti hori, euskaraz egin nahi dugu eta gainera egin beharra daukagu arlo sozioekonomikoan euskararen normalizazioa bultzatze aldera. Izan ere, arlo horretan beti dago beste urrats bat emateko. Beraz, heldu zaiogun gogoz eta ilusioz, gaurko bai euskarari ziurtagilearen elkarteak jarri digun erronkari. Ideia bat bera ere babesgabe geratu ez dadin eta 11 proiektu martxan jar daitezen. Beste gabe, goiz eguerdi parte oparoa pasa ezagula eta berriz ere eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Gipuzkoako Foru Aldundia ekimen honen babeslea da, eta askotan bezala gurekin dago bertako euskara zuzendaria, Zigor Etxeburua. Egunon guztioi, eta hasteko eskerrak, etorri zareten guztioi, eta ziurtagiriaren elkarteari ekitaldia antolatzeagatik. Aipatu behar dut gaur hasteko Fagor etxetresnak enpresa eta ez bakarrik Fagor, baizik eskualde hontako pertsonak ere gogoan izan nahi ditut. Eta batez ere, alkate jaunak eta laboraleko kideak esan duten bezala konfiantza mezu bat luzatu nahi nuke, ezta? Batez ere, pertsonengan konfiantza jarri, eta eskualde honek orain arte erakutsi duen kemena eta gaitasuna azpimarratu nahiko nituzke, eta animoa helarazi nire aurreneko hitz hauetan. Enpresarean ekimena, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Bai Euskadi Ziurtagiriaren elkartearen arteko lankidetzaren gauzapen zehatza da. Sare hau sortzea esan genuen eta berresten dugu mugarri bat izan da euskararen normalizazioaren langintzan. Alor sozioekonomiko euskalduntzeko esan gabiltz, hiru ildo garatu behar dira bere lan horri eraginkortasuna handitzeko. Batetik arautzea, bestetik sustatzea eta azkenik laguntzea. Arautzeari dagokionez, instituzioak ezinbesteko eragile gara euskara normalizatzeko arlo honetan ere. Gipuzkoako instituzio gehienek onartuta edo onartzeko bidean ditugu kontratazioetarako hizkuntza irizpideak. Erabaki traktorea da. Ofizialtasuna praktikatzen duelako, legea garatuz eta bururaino eramanez. Orain, udalak batera eta bateratuta ari dira sinergiak eta eraginkortasuna bilatu ditugu ekimen honen bidez. Instituzioak bere buruari ezarri dizkio instituzioak prozedurak, baina baita ere geurekin harremana duten hornitzaileei ere. Beraz, enpresei eragingo dizue, eta era berean baliagarria izango zaizue. Errazago izango duzue orain. Irizpideak bateratuta egongo direlako, eta eskariaren logika bera izango da. Beraz, eskaintzak ere berdin egin ahalko dira. Beste aukera bat izango da, euskarazko merkatu instituzional bat eratzen ari garelako. Laguntzeari dagokionez, enpresen arteko egungo merkataritza fluxuak indartuz eta harreman potentzialak aztertuz egin behar dela iruditzen zaigu. Beste era batera esan da, enpresen beharrak detektatu behar dira, behar horiek asitzen dituzten zerbitzuen kartak egin behar dira, eta eskaintzen ez diren produktuak edo produktoien sorkuntza eragin behar da. Sustatzeari dagokionez, euskarazko zerbitzua eskaintzen duten enpresen ikusgarritasuna
ezagutza eta promozioa landu behar da, eta hortan enpresarianek asko lagundu dezake. Garapen horretan beraz kokatzen da gaurko saioa ere. Ziur gara, baliagarria izango dela enpresen arteko harreman komertzialak eragiteko, hornitzaileak topatzea erraztuko duela, eta enpresen eta sektore berriak erakartzeko euskarazko zerbitzuen eskaintzara ere hortarako balioko duela. Zoriondu berriz ere, Ziurtagiriaren elkartea berrikuntza honengatik, eta zuei opa dizuet izan dezazuela jardunaldi aberatsa bere zentzu guztietan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Zigor. Lan munduaren euskalduntzan eragiten urteak daramatza, bai euskarari Ziurtagiri elkarteak, eta bideo horretatik datoz enpresarian proiektua eta baita gaurko Fast Dating jardunaldi hau ere. Eta lan horretan, bai Euskari Ziurtagiri elkarteak esan da bezala pauso bizi, urrats bizi asko eman ditu, euskarak lehiakorragoak egiten gaitu. Eta urrats bizi bat gehiago emateko, enpresarian proiektuaren sortzaile eta gidari Robert Gutierrez, bai Euskari Ziurtagiri elkarteko zuzendaria gurekin. Egun on guztioi eta ongi etorri enpresarianen jardunaldi honetara. Debagoienan arrasaten elkartu gara negozioak eta proiektu enpresarial berriak sortzeko zedez. Eta ez genuen gainera kasualiadez aukeratu Garaia Berrikuntza Zentroa, ekintzailetasunaren, kooperatibismoaren, enpleguaren, lehiakortasunaren eta ongizatearen ikur eta eredu baita ingurune hau. Eta saio hau prestatzen ari ginelarik, jakin genuen Fagor etxetresnaren aferaren berri, eta zalantzari gabe dramatikoa da era horretako notiziak jasotzea, une honetan bizi dugun krisi egoera sakonaren islari garratzena baita. Hala ere, konbentzituta gaude egoera samin honetatik aterako bagara, elkarlanaren, berrikuntzaren, jakintza garatzearen eta partekatzearen, solidaritatearen eta kooperazioaren bidetik izango dela. Gure txikitasunean, gure sumetasunean, bide horretan ondar aletxo bat jartzera gatoz. Hori bai, euskara oinarri hartuta, euskaratik eta euskaraz. Labur kokatzeko, enpresarean 2010ean sortutako proiektu bat da, bai Euskari Ziurtagiriaren elkarteak lideratzen duena, euskaraz diharduten enpresen eta profesionalen sarea josteko asmoarekin. 2012an jauzi kualitatibo bat eman genuen Gipuzkoako Foru Aldundiarekin sinatutako hitzarmenari esker, eta horren bitartez, enpresarean azoka antolatu genuen Donostiako kursalen arrakasta handiz gainera. Azoka 2 urtez behin antolatzeko konpromisoa hartu dugu Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, beraz hurrengo azoka datorren urtean izango da 2014an. Gaurkoan, ondo dakizuen moduan, euskaraz lan egiten duzuen edo eta produktuak eta zerbitzuak euskaraz eskaintzen dituzuen enpresok eta profesionalok aukera duzue hitzordu azkarren bitartez, fast dating teknika erabilita, 10 minutuz elkarrekin mintzatzeko, bakoitzak dituen beharrei eta eskaintzei buruz. Enpresarianen bitartez, elkarlana sustatzeko oinarriak ari gara jartzen, enpresei negozio aukera berriak irekitzen laguntzea da helburua, proiektu eta zerbitzu berriak sortzea ahalbidetu nahi dugu. Fast dating saioaren aurretik ordea, Mari Jose Aranguren eta Mikel Navarro Orkestra Lehiakortasunerako Euskal Institutoko kideek lehiakortasunaz hitz egingo digute. Orkestraren baitan landu duten lehiakortasunari buruzko txostena aurkeztuko digute. Lehiakortasunari buruzko 2013ko txostenak ekonomiaren ekoizpen eraldaketan aurrera egiteko erabili beharko lituzken lehiakortasunerazko palankak sakon aztertu ditu. Hau guztia, litzateke posible izango bide lagunik gabe, eta beraz gaurkoan eskerrak eman nahi dizkiet Arrasateko udalari, Laboralkutzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari
eta gurekin hilabete urte hauetan guztietan lanean aritu diren kultura atelier eta bitarlan enpresari. Enpresarian proiektuarekin aurrera darraigu. Gure aurtengo erronka nagusia, jardunaldi hau antolatzeaz gain, proiektua sendotzea izan da, sarean ere bai, eta horren isla interneten dugu. Ahalegin handia egin da euskaraz lan egiten dutenen sare virtuala osatzeko enpresarean.org webgunearen bitartez. Plataforma hau dinamismo handia hartzen ari da azken aldi honetan, eta une honetan 140 enpresek eta 225 profesional inguruk hartzen dute parte bertan. Webgune honetako elkarlanerako txokoaren bidez, enpresarean proiektuaren parte diren enpresek eta profesionalek euren zerbitzu, produktu, proiektu edota beharren berri ematen dute euren arteko elkarre eragina bilatuz. Eta euskaraz diharduten enpresei negozio aukera berriak irekitzea helburu hartuta aurrera egin nahi dugu, bai gaurkoa bezalako topaketa fisikoak antolatuz eta baita online ekimenak martxan jarriz ere. Epe motzera gure hurrengo erronka estrategikoa Lansarean erramienta webgunean integratzea izango da, Lansarean lan bilatzaile bat izango da, eta aukera izango dugu bere bitartez lan deialdiak publikatzeko, langileak bilatzeko eta bar, eta enpresek eraberean aukera izango dute euren hautaketa prozesuak euskaraz kudeatzeko. Amaitu aurretik, ohiko zenbait ideirekin, korserekin hausteko deia egin nahiko nuke. Ikus dezakezuen moduan, mahai honen bueltan gauden gehienok gizonezkoa gara, eta bera honetako ekimen enpresarialak edo instituzionalak antolatzen direnean askotan gizonezkoak bakarrik agertzen gara. Eta badirudi negozioen mundua gizonezkoena dela bakarrik, badirudi instituzioen mundua gizonezkoena dela, eta badirudi mundua gizonezkoena dela eta ez da horrela. Badirudi enpresa mundua euskara esten gainerako hizkuntzena dela, eta hori ez da horrela. Gero eta gehiago baitira, euskara euren egunerokotasunean txertatzen ari diren enpresak. Badirudi euskara enpresa biko hori uztartzea utopikoa dela, eta hori ez da horrela. Enpresareanekin, adibide bat ari gara jartzen, mahai gainean, eta hemendik antzeko egitasmoak garatzera animatu nahi zaituztet. Eta badirudi, aprobetxatuz, zigor hemen nire ondoan dagoela, eta ideia hau ja beste batzuetan ere entzun izan dit, badirudi euskara departamenduena bakarrik dela, eta hori ez da horrela, ekonomia garapenarena, lehiakortasunarena eta berrikuntzarena ere bada euskara. Eta beraz, egoera irauli eta eraldatuko badugu, denok jarri behar dugu gure ondaralea, enpresek, kooperatibek, lanean ari diren pertsonek, bezeroek, administrazioek. Guk, gure aldetik, bai Euskara Ziurtagiriaren elkartean, urrats biziak egiteko konpromisoa berretsi nahi dugu, alor sozioekonomikoaren euskalduntzean eragiteko. Enpresek, negozio aukerak handitzeko eta proiektu eta zerbitzu berriak sortzeko sedearekin lan egingo dugu. Euskaratik eta euskaraz. Euskaraz lan egin nahi dugulako, euskaraz saldu eta erosi nahi dugulako, euskaraz kontsumitu nahi dugulako. Espero dute gaurko saioa ahalik eta oparoena izatea guztiontzat, eta etorkizunean ere espero dut enpresarean egitasmoan elkarrekin jarraitzea. Mila esker guztioi.